Good afternoon, Elorrio! Bilbotarrak bakarrik ez, euskaldunok oroar, nahi dugun lekuan jaiotzen gara. Eta horren adibide den lagun bat ezagutzera etorri naiz, Durangaldeko txoko eder honetara. Hello, Bizkaia! How are you, Anboto? Hemen izango dela uste dut? Let's go, Euskaraldia! Kaixo! Egunon, kaixo, Edurne zelan. What a lovely day! Beautiful day! Euskal Eurian bizi gara ezta. Aizu, beraz, zu sortzez Ingalaterrakoa zara, ez? Bai, han jaio nintzen, 1979 eta, bueno, pasaportien Joseph jartzen da, baina beti Joseba, orduan Joseba sentitzen nahi. Eta zure gurasoak nongoak dira? Euskal jatorrikoak dira? Ama bai, ama Elorritxokoa da, eta aitza erdi Inglaterrakoa, erdi Maltakoa. Beraz, nire arreba naizek eta hirurok naske eta nazte porrazte edo esaten dugu bezala, ez? Holan kokteil eder bat. Jo, eta eukizten duten aukera euskara ikasteko txikitan amarekin edo etxean edo... Ez, zoritxarrez ez, zaitik, bueno, Inglaterran bizi ginean, orduan, inglesez mintzatzen genuen, nire aitzak ez daki, eta amak gaina, bueno, bere euskeria Inglaterran bizi zanean, euskeria juten zan galtzen. Baina, bueno, txikitan eta etxien dana inglesezan. Eta Ingalaterran zeudenean, adibidez, galdetzen mazi zuten, where are you from? Nik euri beti esaten zotzen Elorritxokue. Ah, bale. Basque Country, eta eure gero ja, Baskman, ez dakizer, hau da, Basque Boy, Baskman. Ez izen eta guzti. Ba, holan futbol taldien eta atzien ipinen Basque, eta hori, eta ni euskalduna nintzanan, eta nahiz eta euskaraz ez duna. Beraz, zuk euskaraz etzenekien, baina oso lotura indartsua zeneukan Euskal Herriarekin. Bai, ona etorri orduko ez nekien ez ebez, piperri bez. Kaixo, agur, eskerrik asko, mesedez benz, eta horrelaguek. Baina, holan, abioien ikasten dugu zenak, holan aldizkarixetan, ezta? Ingalaterran jaio zinen, The Baskman bilakatu zinen bertan, eta halako batean Euskal Herrira etortzeko, bizitzera etortzeko erabaki hartu zenuen. Noiz izan zen hori? Ba, hain zuzen be, 27 urteaz, hartu neban erabakitza ona etorteko. Eta bakarrik etorri zinen? Ez, nintzen etorri bakarrik. Well, tea time! Tea time, afternoon tea. Bueno, Joseba, nor da emakume hau? Edurne, Joana, Edurne. Nagaz etorri dana Euskal Herrira. Aizu, Joana, eta zuk zer pentsatu zenuen Joseba ezagutu eta Euskal Herrian zeukan harremana jakin zenuenean? I met Joseba at university. And we were both studying geography. And when I met him, I thought, oh, he's not typically English. His house, in his bedroom, he had the Basque flag, he had, I don't know, pictures of Basque prisoners. Beraz, Euskal Herrian biziko zinetela bazenekiten, behin hemen zeundetela, nola izan ziren lehenengo egun horiek? Gogorrak, berentzat gogorra hua. How were the first days that you arrived? What was it like? The first few days that I came were very difficult because I didn't speak any, Euskera, and I didn't speak any Spanish either. So the first few days were very hard. And nobody's home till 4, so you're sitting there with nothing to do. Baina gero adibidez gogoratzen naz, Elorrizora jouten nintzanean, gero lagunekin eta beraiek beti tiratzen zeban erderara, ez? Eta neuri eitzen gaztelaniaz, eta nik esan notzen. Hora, ni nabil esfortzu bat eitzen zuen edo hemengo hizkuntza ikasteko, orduan mesedez eiazu euskeri eta, bueno, azkenien lortu neban eurekin euskarazko erlazioak edo harremanak, ez? Zuk eskatu zenien kuadrillakoei euskaraldi bat, duela urte batzuk. Bai, duela 14 urte, adibidez, bai. Eta hartuko duzue euskaraldi honetan? Ja, badatorrela? Nik hemen daukote... Belarri. Ah, nik ere bai, txai. Hau bizi, belarri prest eta gure alabak burutente. Joseba, eta gaur egun Euskal Herrian nolakoa da zure bizitza? Oso ezberdina. Ze ogi bide bezala, ardi moztailanaz,
Jutenaz baserri batetik bestera, gero diseinatzaile grafikoa ebe bai, markagintzan munduan sartuta nau. Euskalduntasuna bihotzean eta soinean ere bai. Kamiseta hori? Justo naz diseinatzaile ez, eta hau da izen bat asmatu nabana. Orduan, niretzat euskalduna izatea, aske izatea da. Bi, aske. Izan, aske. Aske izan, be free. Be free. Bask, Noski. be free. Ofizio asko esan dizkiazu, baina nik bat gehituko nuke, behintzat. Kate konpontzailea, behintzat zure familian hizkuntza kate konpontzailea bazara. Konpontzaile edo jarraitzaile esango neuke, ez? Zaitik azkenien gu gara gaur egun gure arbasuen zuma. Orduan bat gehi, berdin, geu, lekukua erueten, ez? Bueno, Joseba, beste bi emakume aurkeztu behar dizkidazu. Bai, emakume ederra hauek 3 generazio daukaguz hemen. Alde batetik nire ama eta bestetik Naia. Nire ama Sabina deitzen da, hau Edurne, eta Naia Edurne. Nice to meet you. Joseba, zer sentitzen duzu ikusita txikitatik Naiak euskaraz badakiela? Batez be poza. Zaitik azkenien gure arbasuek pasauzkuna ez, hemen dau etorkizuna. Orduan gure familiako euskararen etorkizuna Naiaren eskutan dau. Eta amona biloba artean ere euskaraz egiten duzue? Bai, Bai. Inglaterratik etorri ginen, hemen oin dira 10 urte, eta berba asko topetu. Bueno, egunkaria, tresnak, izozgailua, eta horrek zer dira? Claro, Berba ni txiki berriak. izan holako gauzak ez ginen esaten. Ze habla castellano esatozkuen. Habla cristiano, ez Habla cristiano mojak. Bai. Bestelan, eres un aldeana esatozkuen. Baina oin aldeana niretako da arro egotekoa. Ze hori da benetako euskalduna, aldeana, baserritarra. Aizu, Joseba, lehenago aipatu dugu kate konpontzailea bazarela. Arro egon beharko zenuke familian lortu duzun guztiarekin. Ba, oso pozik nau. Arroz, niretzat hitz gogorra da, baina pozik bai. Benetan, batez be honegaz.